Azkeneko hiruhilekoetan, horrela bada, zuen izen abizen hartuko ditugu eta erreklutatuak izango zarete. Historiaren pasartea gogoratzeko eta historia dukan pisua garrantzi hori gogora ekarteko beste behin memoriaren eguna ospatzeko errekreazio Elgetan, ezta? Gerrako oroitzapen horrei berriz be plazaratuz eta antzeslan bidez gogora ekarteko, ezta? Nolako garaiak ziren haiek, ze gertatu zen, non gertatu zen? Hori da, Intxortako ingurutan eta Elgetako herrian, orain dela 27 urte. Lehenengo erasoldia izan zen, gainera Kamilo Alonso Begak ekikidatua, Uberatik, Asentzio menditik eta Angiozarretik, eta hor 3 puntu horiek zehaztuko ditugu. Gero antzesleen artean bakoitzak bere zatia esango du, eta ezagutuko ditugu epai pertsonai historikoak. Zen kapitain medikuak, bertako Urtiz Berea, izango zana hemengo bataioi banatu zituenak 5 kilometro hauetan, edo Miguel Eskoin, Guardia Zibila zena garai hartan, Urtiz Berea Mikeletea zen. Osea, pertsonai errealak erabili ditugu antzezpin honetarako. Hori historiako pasarte errealak kontatzeko? Hori da. Eta zein hobeto gainera, pertsonaiak kontatzen badizu ze gertatu behar denez. Momentu honetan, egongo gea urriaren 3an. Dena prestatu behar dugu, ja badakigu erasoalde izango dela, eta gainera abisatu digu falangista batek. Eta historian zehar, falangista horrek esango digu bera dela, nola komunista bezala, infiltratu zen, eta bere maitaleari esango dio pasatzeko informazioa republikarrei. Falangisten traidore bat dago orduan. Noski, infiltratua da, Bueno, eta horrek informazio pasatzen dugu eta egoera hau da. Eta egoera horretan, ja bakoitza bere postuan dago, prest datorrenerako. Hori da, prestatzen nahi gara, Oraindik ez ditugu arma guztiak, ez du material guztiak, baina bertan dago jende guztiak, da prestatzen hurrengo eguneko erasoaldia. Ikusigu alemanen abiazioa eta italianoen laguntza, erreketeak etorreria Navarratik eta gure estrategia da azkenean hau mantentzea errepublikanoa eta bestea ez sartzeko Bilbon. Abiazioa batzutan ere bombardeatzen dute abiazioekin, artilleria botatzen dute asko, eta artilleriak batzutan aspertzen denean hemen bota tiro mendira edo, behaiek ez aspertzeko. Noiz heldu zineten zuek ona eta nola pasatzen dituzue egunak zuek, zenbat zarete taldean? Azkenean Elgetako jendeak gea, edo Bezela Zuriazetik edo Euskal Herritik etorri gea, eta geho batzuk ere Galiziatik etorri dira narkisa batzuk edo hortik ies egiten, eta azkenean hemen oso gogorra da, baina uste gu aldegula mantendu lekua. Baliobidek nahiko txarrak, gudari asko datozte min hartuta, eta gero jende zibilare asko dator. Gipuzko aldetik eta bombardaketak eta zaurituta, da oso era txarri. Eta baliabideak eta terrezen aldetik eta eskaz? Eskaz, oso eskaz. Hasieran nahiko ondo gabiltza, baina gero nola jendea geuta gehiago dator, orduan geut estu gade. Jende asko bialtzitu beste toki batzutea, alde una iteu eta bi aldu, Mondrago aldea, Eibar aldea. Ze zauri ze gaixotasunero zer dauka jendeak? Gehienak bombak ebaiteko ebaiek. Azken baten ebai asko zango genuke. Balakin asunto gutxillo. Dana ebaie, erabat. Kura asko orduan inbian? Bai, egin berra hauke eta askotan hemorragi asko eta ezin eutzi. Eta alde una iteu eta aurre hartetzen aurrea eta bezi
Askotan testigu izango zai, ez da, egoera askotako testiguak, eta igual entzume, konfesio batzuk entzungo dituzu, Bai, jende oso larri dator, da gero egoera jende asko dago, ez dakilena, bere zemik, anaie, gizona, nundauren astarran ez dakile, da orduan, askotan dakarren mine baino txarro da egoerie. Esan dozkue, abisa dozkue, bixar gaur gabian bixar goixian erasoen gozkuela, igoeko bela, eta abisaren dozkue, eta ja posizioak hartzen gabitzek, hau haber defendidu eta haber itxen ditun elgeta, eta geure aberritxa defenditzen du. Lagun asko juntu zara, Irundiko laguntza jaso duzue, eta piti bat hemen zer da preparatu duzu, sakuak eta ikusi ditu? Bueno, hemen azkenian herri guztiak kolaboratu daue sakuk ipintzen, eta laguntza dauku aldan toki guztitatik, hemen Euskal Herriko eta hemen Bergara, Arrasate elgetako gudarixak gauz, eta gabiltze hemen pixka bat haber frentian obatzen dutzaun, ero ez du. Helburua da eustea? Eustea, zetxik hasi izan dira eta igotzen da Bergaratikan igotzen hau hartzeko eta bixar nahi dabe holan eraso potente bat esan dozkue gertatzen ari diela eta gu frentiai obatzen dutzen. Jartian entzuten dira zaratak, gazkinak entzuten dituzue edo zela dago girua da? Atzo gabian pasau zian, baina niretzako altuegi ondikan, baina esaten dabe gazkinepe badabiltzela, baina atzo pasau zituen gazkinak eta oso altu pasau ziren. Baina ni pentsatze dut horrek zerera pixka gertatzen eraso potente bat itxeko hemen. Alde batetin, gehien bat fasismoaren kontra borrokatzia, nik uste dut hori izala zenetearen helburu nagusiena, eta gero emakume bezala gure eskubideak aldarrikatzea behin eta berriro, eta Republikan emon ziren pausuak ez galtzia eta ez gelditzea hor astuta, gure bozkatzeko, dibortziatzeko, dana, abortatzeko irabazi genituen eskubideak mantentzia eta benetan hor denboran zehar geratzia eta ez galtzia. Historia behin pasatzen da, pasarteak gertaerak behin gertatzen dira, kontatzeko modua gero asko daude, bertsioak asko daude, baina hemen errekreazio honetan pixkat testigantza hoiekin eta rekreazioa horti dator, historia hemen elgetan, intxorten guru honetan, ze gertatu zen duela 87 urte. 87 urte, eta gaina egun haietan ideologia desberdinetako jende asko, bat egintzun, errepublikaren idea haiek defendatzeko frankisten kontra. 7 hilabete irauntzun. Urriaren 4tik, 1927ko, apirilaren 24. Orduan jauziko da elgeta. Elgeta erdigunean gauz hemen, intxorta dugu gertu, belgako posizioa hemen inguru danak dugu markauta, gerrako marka bada. Eta gainera ibilbide oso politxata, kriston paisaia daukagu, garrelako eguraldi honekin ikusten duzue 4 probintziak, Araba, Gipuzkoa, Bizkaia eta Nafarroa, bai? Memorian geratu da din, ezta? Bai, ahaztutzen badugu, ondorez gertatzen da, jaz dagoela ezer. Hau da paisai poli bat eta besterik ez. Eta ez, paisai politonek eukizitun gertaera oso gogor eta odoltsuak.